Kaixo lagunok, dakizuenez, Harrobia Lanbide Heziketako ikastolaren helburutako bat da, euskaraz ikasteko eta prestakuntza duala euskaraz egiteko aukera eskaintzea ikasle guztiei. Urtero, heziketa ziklo, ziurtagiri profesional eta kirol irakaskuntzetako 250 ikasle inguru bidaltzen ditugu enpresetara. Behar bada batek baino gehiago esango luke euskara ez dela beharrezkoa Bilbo handian. Baina datu bat emango dutzuet. Bilbon marketingeko ikasleok egin dugun ikerketa baten arabera, enpresek 6,8ko balioa ematen diote enpreseko kideek euskara jakiteari. Gazteleraz besteko hizkuntzen gainetik. Euskalgintzaren Kontseiluaren esanetan, euskaraz, gazteleraz baino gehiago egiten duten hiztunak 17,5 dira. Eta gehienetan, arrazoi hori da euskaraz egiteko aukerarik ez daukatelako esparru guztietan, esaterako lan munduan. Eusko Jaurlaritzak bere euskara indarberritzeko plan estrategikoan xedatzen duen puntuetako bat euskara lan esparru pribatuan sustatzea da. Espaldin badakizue, Bizkaiko Diputazioak azkenengo urteetan 200.000 euro bideratu ditu enpresetan euskara planak sortzeko. Eta dualak euskaraz egiteko beste 50.000 euro. Dagoeneko 500 enpresa jaso dute bikain ziurtagiria eta beste 1.300 gora bai euskarari ziurtagiria. Beraz, gogori badago, baliabideak badaude. Baina zuen buruari galdetuko diozue. Zertan lagundu aldio nire enpresari euskarazko konpetentzia linguistikoa duen ikasle bat hartzeak? Utzi guzua saltzen. Merkatu hobi berriak lortzeko eta bezeroak fidelizatzeko baliagarria da euskara. Enpresak gizartearen ispilu izan behar du. Horregaitik, gure zerbitzuak euskaraz emateak balio erantzi bat ematen dio beste zentroaren aurrean. Enpresako kideen hizkuntza hautuak errespetatzeak, langileak motibatu eta talentoa erakartzen laguntzen du. Niretzat ez dauka zentzu handirik ikasketako euskaraz egitea eta gero lan mundura ailegatzerakoan gazteleraz egin behar izatea. Euskaraz bizitzeko autua egin dut eta horrela izatea nahi dut nire bizitzaren esparru guztietan. Gure trebetasuna garatzeko eta erakusteko gogoz joaten gara enpresetara. Gure hizkuntzen eleaniztasuna interesgarri izan daiteke sortzen ari garen gizartean. Orain da unea, enpresako prestakuntza duala euskaraz.